Askazaneko elizan gira. Behar bada onda jakitea eliza lehenik zer den. Dene badakigu kultuaren lekia dela. Baina nola altxatua izan den, nola eraikia izan den. Eta behar dezadan, eliza da kosmos osoaren laburpen bat bezala da. Biblian, eta Bibliako lehen liburuan eta lehen bersetean irakurtzen dugu, jainkoak mundua kreatu zuen, bai, hori hola reiteko partez, jainkoak, hastean jainkoak, zerua eta lurra kreatu zituen. Ernai hoita, den guzia. Den guzia zertzen, bi gauzetan, nahi bada, bi zeretan, bitzen zen, lurra, esperientzia baitu gizonak lurrarena, eta beraz lurra zertzen, no? Eta gero, gainerateko guzia zen zerua. Ernai hoita galaxiak eta, esperientziarik ez dugun toki bat. Beraz, mundua, den guzia bi partean ezarri da. Eta hain zuzen, eliza zer da, kosmos txipi bat da. Eta hemen ikusten dugu biziki utza nola egina izan den. Eta hain zuzen, lurrak eta zeruak beren ikurra bat dute. Lurrak bere ikurra laukia du, eta zeruak biribila, edo zerkua nahi bali bada. Eta zerkuaren parte batek zerkua balio diela denek badakigu. Eta hala, lauki batek, laukia oso-osoa izanik ere, hiru parte izanik ere, lauki osoa balio du. Beraz, eliza hau egina da, Bibliak araiten duen bezala, zerua eta lurra. Hasiko gira lurretik, hara lurra hemen errandut lurra laukia dela, edo karre nahi den zen bezala. Ikusten dugu hemen, murru bat hortxe, lurra eta beste murrua lauki egiten du. Eta laugarren partea ez da ezartze beharrik, ageri da, baietz, laugar badela. Eta laukiaren gainean da, beraz, eta zerua. Zerua da, eta haintxusen, gure ganga urdinez tindatua da. Eta izarratua da, ikusten dugu. Beraz, garbi ikusten dugu, bi elementu hori, bi osagai horiek hemen ezarri izan direla, eta jendek bazakitela eliza hori zela. Ez zela bakarrik lamurrutako eta ganga batekilako eraikin bat, baina eraikin hori osoki berezia zela. Eta beraz hemen liturgia egiten da, otoitza egiten da, kosmos guziaren erdi-erdian. Bai lurra eta bai zerua. Eliza hori behar da ikusi holako dela. Hori vertikalki soinez. Soiten bali madugu, horizontalki eliza huni, gauza berbera da. Hemen madugu laukia, gure inguruan, eta hor xuxenez behar ginuke, beraz, zirkuluaren parte bat, eta anitz elizetan hola da, baina hemen ez da egin, hemen xabalezarri da, baina ikusten dugu garbia, hau egin dutenek, bazakitela hori zeruaren partea zela, zeren urdinez tindatua da, eta izarrak badira. Eta hor da haintxusen aldarea. Beraz ikusten da, ala hartuk horizontalki, ala vertikalki, bietan gauza bera irakurtzen dugu, zerua eta lurra. Hastean, jainkoak, zerua eta lurra egin zituen. Ernai baita dena, den guzia. Beraz, hara nun egiten den, Eliza Katolikoan nun egiten den, eta meza eukaristia, hemen egiten den.